Badaukagu eguraldiaren dependentziarik Euskal Herrian, zure ustez? Dependentzia apur bat bai, baina normala da, ez? Hemen euri asko egiten du eta gauza asko egiteko, jakin behar dugu behintzat euria ingo duen, ala ez. Alde hortatik bai, baina nik dena den, harritzen naiz edo, hemen naiz eta euria egin, ohituta gaudenez, gauza asko egiten dira, bai, ez da beste toki batzutara baldin basoaz, normalean euri gutxiago egiten duen toki batzuetara, euriari baldin baduz duzu inor ikusten bizikleta zibiltzen, mendiraz dira joaten, hemen bai. Gero egia da, Baterako gara. kontzeptu bat interesgarria eta da, meteosentsiblea izatearen. Zenbateraino eragiten duen zure aldartean eguraldiak, ez da? Zure kasuan ez dakit hori nola den? Asko alrebesten zaizu, eguna, eguraldi bat edo beste izan? Ba, hilen esan dizu, etotza zaidala larregi gustatzen. Hori egia da. Eta eguraldi hona egiten duenean eguzkia eta gauean atera baldin bazara tirante duen kamiseta batekin eta justo jertxitxo batekin hemen oso gutxitan gertatzen dara, zierto? Zoriontzu naiz. Aldiz, demagun, telebistan iragarri duzuela, bihar, laino batzuk eta bai, euririk ez da izango. Bai. Iritsi da biharamuna, eta bota du gozo. Hanka sartu dugu, etenoi gertatzen, hanka sartu ez dakit, ematen diozu buelta asko buruari, zergatik esan genuen, ez zuela egingo. Buelta larregi ez, niri kuriosidadea ematen dit horrek, ez da, zergaitik esan genuen ez zuela egingo, eta horren jartzen naiz aztertzen zer gertatu dan, eta zergaitik egin duen. Gehiago, ez naiz arduratzen hainbeste jendeak zer pentsatuko duen, bai, baina egiten duan lehenengo gauza da begiratu ea arrazoia zein izan den. Eta albaldin badut, kontatzen dut. Eta hori gure programan kontatuko. Beti topatzen da arrazoia? Bai. Zein izan liteke adibidez arrazoi bat? Bueno, azkenean, espero ez, pentsa borraska badako agula, eta printzipioz modeloek, ereduek esaten dutela pizkat gorago mugituko dala, eta beraz, ez gaituela harrapatuko ipar-mendebaldeko haize horrek demagun, baina azkenean pizka desbideratu da, iragarpenak ematen zuenarekin alderatuz pizka bat gehiago hurbildu da, ipar-mendebaldeko haizea sartu zaigu, eta bota egin du. Eta hori gero guk ikusten dugu aztertuta, nondik pasatu den borraska de Montre hori.